Zer da gurasoen hezkuntza inplikazioa? Askotan definitzen ahalegintzen den terminua da, eta autore danak bat datoz dimentsio anitzeko konstruktu bat dela. 3 dimentsioi ematen diogu garrantzia. Lehendabizikoa izango litzateke gurasoen eta irakasleen arteko harremana. Harremana ulertzeko 2 modu egon daitezke. Lehendabizikoa izango litzateke guraso eta irakasleen arteko komunikazioa eta komunikazioari bakarrik garrantzia ematea, baina guk uste dugu hori baino pizkat haratago dijoala. Lehendabizikoa izango litzateke horren barruan lehendabiziko kategoria gurasoen eta irakasleen arteko informazio trukia, bai gurasoek irakaslei informazioa ematea, bai irakasleek gurasoi ematea, eta gainera hori da gurasoen eskubide bat, eta uste dut horri garrantzia ematea garrantzitsua dela. Bigarren kategoria izango litzateke lehen aipatutako gurasoen eta irakasleen arteko komunikazioa, bi noranzko komunikazio hori, elkarrizketa bat egotea, elkarrekin erabakiak hartzea, adostasunetara heltzea, ez dugu beti lortuko, baina ahalegin hori egitea. Eta hirugarrena, gurasoen eta irakasleen arteko gertutasuna eta konfiantza izatea. Askotan hori ahaztu egiten dugu, komunikazioaz bakarrik hitz egiten dugunean, baina komunikazioa eta informazioa ez da berdina izango, irakasleen eta gurasoen artean harreman estua baldin badau eta konfiantza baldin badau edo baldin ez badau, eta horregatik ematen diogu horri garrantzia. Bigarren dimentsioa izango litzateke gurasoen implikazioa etxeko ikastegi giroan. Ikaste giro hori ulertuta gurasoek eta umeek elkarrekin ekintzak egitea, bai jarrera batzuk transmititzea, eta baliabide batzuk eskaintzea. Etxea girotuta izatea, bai ikasleek ikas dezaten. Ekintzak zertan, edo zeren inguruko jarrerak transmititu, ze baliabide mota, itxaropen akademikoak transmititzeko, bai jarduera matematikoak eta irakurketarekin lotutako ariketak egitea, aurrei laguntzea ikasten, lehen hezkuntzan bereziki, eta elkarrekin hainbat ariketa egitea, txango hezigarriak, eskolaz kanpoko jarduetara eramatea, horretan danetan. Eta hirugarren dimentsioa izango litzateke gurasoen inplikazioa eskolako jardueretan. Askotan, gurasoen inplikazioz hitz egiten dugunean, horri egiten diogu erreferentzia eta hori da gau buruan, baina lehendabiziko biak dira garrantzitsua. Gainera, autoreak ez dira oso ados jartzen, horren barruan zer, eskolan parte hartzea, eskolan gurasoak ikusgarri egotia, baina zertan. Guk bereziki garrantzia ematen diogu bilerei, azkenean, banakako bileretan eta ikasturte hasierako bileretan irakasleek eta gurasoek komunikatu aldira, harremana estutu dezakete, eta gainera informazioa transmitu dezakete, etxean zer. Benetan baldin badakigu eta gurasoek gurekin eta irakasleekin hitz egiten baldin badut eta transmititzen baldin badigute ez egiten duten, gure gomendioak eta gure informazioak egongo dira generalitatearekin askoz lotuago. Orduan, banakako bilerei eta ikasturte hasierako bilera horiei ematen diogu garrantzia eta horren inguruan hitz egiten dugu eskolako parte hartzeaz hitz egiten dugunean. Gurasoak eskolako ekintzetan parte hartzea, gurasoak eskolan egiten diren ekintzetan voluntario izatea, eta ez litzateke izango bakarrik ikastetxeak zerbait antolatzen dau, irakasleek zerbait antolatzen dute eta gurasoak horietan parte hartzea, aulkiak mugitzen edo dana delakoa. Izango litzateke, interesgarria izango litzateke gurasoek beraiek ekintzak proposatzea eta horiek burutzea. Gurasoek aukera hori izatea. Eta garrantzitsuena eskolako parte hartze horren barruan izango litzateke gurasoek eskolako erabakietan eta ebaluazioan parte hartzea. Azkenean, benetan, hor dau muina eta horrek eraman dezake ikastetxea eraldatzea. Orduan, horiek izango lirateke gurasoen inplikazioaren 3 dimentsioak. Gurasoen inplikazioa dimentsioan nintzeko konstruktua izatea ez gain, ere bat da, eta autore danak bat datoz, garatu daiteken kompetentzia bat dela. Orduan ez da bakarrik, gurasoak inplikatzen diren, edo ez da diren inplikatzen, baizik eta hezkuntza eragileok hainbat estrategia aurrera eraman dezakegula, haien inplikazioa garatzeko eta haiek gehiago inplikatzeko. Eta hori bada oso esanguratsua.
Askotan pentsatzen dugu, edo askotan adierazi izan da, gurasoak ez direla inplikatzen. Hori garatuta dagoen uste bat edo pertzepzio bat da. Baina benetan ez dira inplikatzen, benetan badakigu ea gurasoak ez diren haien etxeko giro hortan inplikatzen, edo agian beste gauza batzuk egiten dituzte, baina guk ez gara kontziente. Gainera, distantzia kulturala ere garrantzitsua da. Jatorri atzerritarreko familien inguruaz aritzen baldin bagara, pentsatu behar dugu leku danetan, edo herrialde guztietan, eskolako ohiturak ez direla berdinak. Orduan, herrialde batzuetan garrantzi handia ematen zaio etxean egiten den horri, eskolan etxean benetan inplikatzea, aurrekin egotea, eskolaz kanpo jarduerak egitea, zangoak egitea aurrekin, edo irakurketa prozesuan laguntzia, eta beste batetan eskolako parte hartzeari. Bietara jutia, harreran egotia, voluntario gizaritzea. Ego Euskal Herrian bi inplikazio motei ematen diogu garrantzia, baina herrialdearen arabera, leku batzuetan gurasoek garrantzi handia ematen diote etxean inplikatzeari, edo beste batetan garrantzia ematen diote eskolan presente egoteari. Orduan, hori dana adierazi behar da eta argi utzi behar da guretzat eta irakasleontzat zer den benetan garrantzitsua. Eta horren arabera, saiatzea gurasoak hori sustatzea eta gainera zergatik hori benetan esanguratsua. Gu nahi dugulako edo benetan ze abantaila dazka aurrentzako. Orduan, abantaiaz hitz egiten baldin badugu, onura gehien dakarren dimentsioa gurasoen eta irakasleen arteko harremana da. Aurrek arrakasta akademiko handiagoa erakusten dute, orokorrean ongizante integral handiagoa, eskolako giroa txukunagoa da eta eskolako giroa hobea sortzen da, eta gainera harreman ona dagoenean gurasoak beste inplikazio dimentsioetan gehiago inplikatzen dira. Etxean gehiago inplikatzen dira eta eskolan bai. Onura gehien dakarren bigarren dimentsioa izango litzateke etxeko inplikazioa. Horrek bai aurrekoak moduan arrakasta akademikoa sustatu egiten da, alderdi emozionalean bai horren alderdi emozionala zaindu egiten da, eta itxaropen altuagoak sustatu egiten ditu. Alegia, gurasoak etxeko inplikazioan etxean inplikatzea ekartzen dau itxaropen akademiko altuagoak. Eta hirugarren dimentsioak askotan da, gehien ikusten duguna, baina bakarrik bi onurekin bat datoz autoriak. Izango litzatekeena arrakasta akademikoa bera, eta bestea gurasoen arteko harreman gehiago. Azkenean, voluntario moduan agertzen baldin bazara eskolako hainbat ekintzatan, ekintza horietan parte hartzen duten beste gurasoekin harreman estuagoak sortuko dituzu. Onura hauek danak esanguratsuak dira aurdanetan, baina bereziki desabantaila sozioekonomikoan jatorri atzerritarra edo arreazaritzatuak diren aurrengan. Orduan, nola sustatu dezakegu gurasoen parte hartzea? Zez estrategia aurrera eraman alditugu hori danetan eragiteko. Lehendabizikoa izango litzateke gurasoei hainbat estrategia, komunikatzeko hainbat estrategia adieraztea. Lehendabizi, ikastetxe batzuk gurasoekin komunikazioa oso sistematizatuta daukate, inkluso modu orokorrago batian. Gurasoen hezkuntza inplikazioa oso modu sistematizatuan izan dezakete. Baina elatabe, argi izan behar dugu, irakasle bakoitzak oso modu desberdinean jokatzen duela, edo, margen horren arabera, bakoitzak bere ohiturak eta bere usadioa dazkala. Orduan, ikasturte hasieran garrantzitsua da lehendabizi gurasoei adieraztea guretzat komunikazio hori eta haiekin elkarrizketak izatea, haiekin adostasunetara heltzea benetan garrantzitsua dela, hortarako saiakera berezia egingo dugula. Orduan, gurasoentzat ez da izango, esango diot hau irakasleari, baina ea zelan hartzen duen. Edo ez dakit benetan nahi duen nik hau dana berari esatia. Orduan, lehendabizikoa izango litzateke haiek komunikatu nahi garela argi izatia, eta bigarrena izango litzateke hainbat estrategia edo hainbat teknika haiekin partekatzea. Zeintzuk erabiltzen ditugu gehien? Izan daiteke agenda, telegrama, whatsappa, emaila,
Horien barruan, interesgarriena izan daiteke, edo bat izan daiteke, bereziki familia etorkinekin partekatzeko Telegrama. Segatik, mezuak bidaltzerako momentuan, horietan mezua ukitu eta hainbat hizkuntzetara itzultzeko aukera dagoelako. Orduan, hizkuntza muga danean, horrek lagundu gaitulako. Izango litzateke hainbat tresna haiekin partekatzea eta haiekin adostea, depende baliabide teknologietara ze sarbide dakaten, edo ze kompetentzia digital dakaten. Horren danaren arabera, bata edo beste aukeratzeko eta hasieratik argi izateko zeinen bidez komunikatuko garen. Bigarren estrategia harrerak izango litzateke, egunean hasieran edo amaieran ematen dugun momentu hori. Haurrezkuntzan, harrerak malguak izaten dira, behintzat 2 urteko gelan, eta horiek oso esanguratsuak dira. Segatik, irakasle edo tutore eta gurasoen artean komunikazio ohitura sortzen dalako. Benetan, gurasoak ohitu egiten baldin badira, egunearen hasieran edo egunaren amaieran irakaslearekin tarte bat egoteko eta komunikazioa helbideratzeko eta elkarrizketa bat izatera, aurrek 3 urte daskatenean, 4 urte, inkluso lehen hezkuntzan, hortara ohituta egongo dira eta ez zaie hain arraroa eta hain bortitza izango. Egia da honek muga batzuk dituela eta aurrak nagusi egin ahala edo hezkuntza sisteman aurrera joan ahala, muga batzuk dituela, ze beti ez dira ahalbideratzen harrera malgu horiek. Baina egon daitezke beste modu batzuk. Adibidez, ikasturte hasierako bila hortan edo ikasturteen hasieran modu orokorrean, irakasleek gurasoei adierazi ahal diote, lehendabiziko orduan edo egunaren amaieran, gelan daudela prest haiekin egoteko eta zalantzaren bat baldin badago edo zerbait partekatu nahi baldin bada, bertan daudela prest elkarrizketa bat mantentzeko. Harrera momentu horietan, familia jatorri atzerritarreko familien inguruan hitz egiten baldin badugu edo bereziki etorri berriek diren familiekin hizkuntza mugak izan ahal ditugu, bitarteko hizkuntzarik ez daukagulako. Orduan, zer egin dezakegu, horren barruan oso estrategia esanguratsua izan daiteke zubilanak egiten dituen beste familia batzuk izatea. Garrantzitsua izango litzateke identifikatzea bai gure hizkuntza batien, euskeran edo gaztelania, eta haien lehendabiziko hezkuntzan ondo maneiatzen den familia bat, eta horrek bitarteko lanak egin ahal ditu. Argi da, eskolan ditugun hizkuntza danekin ez dugule izango zubilanak egin ahal duen amaren bat, baina horrek ahalbideratu ahal gaitu familia askorekin harreman hori izaten. Gainera, itzultzaile lan horrek egiten duenak, edo zubilan horrek egiten duenak, beste hainbat ekintzetarako lagundu ahal digu. Adibidez, zubilana horrek egiten diguna, nahi baldin badugu voluntario moduan gurasoak zerbaitetan parte hartu, zubilan hori egiten duen pertsonaren bidez ahalbideratu dezakegu ze horrek izango ditu kontaktuak. Gainera, guraso horiek nahiko asko gustau hori zaie ekintza hortan parte hartzea edo modu hortan parte hartzea, ze benetan haien burua esanguratsu ikusten dute eta benetan ikastetxeari zerbait eskaintzen diotela. Beste estrategia esanguratsu bat, gurasoekin gomendioak eta informazioa partekatzea izango litzateke. Gurasoak errezago inplikatu daitezen etxeko inplikazio etxean, edo gurasoekin harremanak izateko. Ikasturte hasierako bilera batean gomendio batzuk partekatzen ditugunean, gurasoentzat errezago izan daiteke aurren irakurketa prozesuan inplikatzea, aurrei matematiketan laguntzea edo edozein ataletan inplikatzea. Interesgarria izango litzateke ekintza ez formalak sustatzea. Guraso danak horietan inplikatu ahal izateko. Gomendio horiek benetan esanguratsuak izateko edo interesgarriak izateko gurasoentzat, aldez aurretik irakasleak familia horien inguruko informazioa behar du. Bestela, gomendio horiek oso orokorrak izango dira, baina ez benetan familia bakoitzarentzat esanguratsuak dianak. Azkeneko estrategia izango litzateke komunitatean dauden eragile desberdinak arakatzea, horiek ondo ezagutzea eta aztertzea komunitateko eragile bakoitzak zertan lagundu ahal digun edo ze baliabide eskaini ahal digun.
Interesgarria izango litzateke familia guztiek aukera berdinak izatea. Haur denek etxean ipuinak irakurri ahal izatea, familia guztiek guraso elkartean parte hartzeko aukera izatea, matematiketako jolas manipulatiboetara sarbidea izatea, edo eskolaz kanpoko jarduetan parte hartzeko aukera izatea. Horretarako interesgarri izango litzateke komunitateak eskaintzen dizkigun aukerak ondo aztertzea eta begiratzea bakoitzak zertan lagundu ahal digun. Adibidez, gobernuz kanpoko erakunde batek edo gizarte zerbitzuek lagundu ahal dizkigute guraso elkarteko kuota ordaintzen, lagundu ahal digute haur danek eskolaz kanpoko jarduera sarbide izaten. Eskola batzuetan hau zuzendaritza taldeak kudeatu egiten du. Zuzendaritza taldeko kide bat erakunde horietako pertsona batekin harremanetan dihardu eta ikasturtea hasieran edo ikasturte erdian adierazten du zenbat pertsonek edo zenbat familiek beharko duten laguntza eta hori ahalbideratu. Gurasoen hezkuntza inplikazioa garatu daitekeen konpetentzia bat dela badakigu humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatean. Horregatik ahalegindu egiten gara haur hezkuntza eta lehen hezkuntzako graduetan ikasleak hortan kontzientzia hartzen eta estrategia batzuk bereganatu dezaten eta aldi berean hainbat ikerketa baditugu martxan estrategietan hobeto sakontzeko eta jakiteko ikastetxe bakoitzetan zein estrategia dan benetan esanguratsua eta eraginkorra eta horiek beste ikastetxe batzuetara zabaltzeko.